izatezan, emakumeak behin eskontza zianien, etxea. Hote zian, ja, eskondu arte lanea izatzen, da eskontza zian, etxea. Lana utzin zenun eskontzako? Bai. Hori izan, ohitura. Ohitura gainea, ohitura baino gehiago, hori ikustet, eskatzen zizutela, ez? Hori eitia. Bai, goez, ateren ginen. Nire aizpare atera zen, eta esatezun nerekin eskundu zirenak, bat hemen doa irunen, atera intzen ugare, bai, danak, ateren ginen. Bai, orduan, derri horre zutzi behar ginen. Egun fermatu azitezi guten papertxo bat, esan ez ezin jela guetatuko gehi hor. Bueno, alargun gelditzen balin baginen, orduan bai. Alargun gertza balin zinen, baina orduan ere, kostut den edo zen, eh? Kostutzeko epe batean, alargun gertza bat zinen, gueltatu lezakezu tabakelera. Ino bestela, ez. Gertzen zinen paper bat, ezin zinela ja gueltatu. Orduan, eskondute dara urte bizauen. Zeberen egute lanik? Eskondue kalkalera, danak. Ematen zizuten finikito, esaten zioten. Hilabete, osea, urteko hilabete baten soldata. Orduan gutxi, gogoratzen zaina, 9000 pesta-pestak ziren, klaro. 9000 pesta. Likidatu zieten ere lana, osea, azkeneko lanakin, eta gero gabonei tokatzen zaiona, eta udarako 18 julio orduan esaten zizaion. Ematen zen diruari, eta hori eta dana barren antzeola, 9000. Lana utzi bertzen ez kontuta? Utzi ber, lege esan. Behartuta zinaten. Bai. Gero esan diate etxeola lege izatik, handien behin periodikuan etxean dakuet gorreta, inun protesta, Diario Baskon. Bai, ba, ne esan diate bat zegoela lege hori atea zala, Eta orduan utzi inbertzen duen. Ematen txizuten... Zea, nik periodikoan jarri nuen bezala, despido enkubierto, osea, soldata, zea bat, hainbeste urten gatik, hainbeste diro, ez? Mi kobratu nituna 13.000 peseta uste, orduan diru asko zen, Diru asko zen, horrekin eskontza ordain duen du, viajia ingen du, etxien ez gendun zorrikin, eta gainetikan 1000 pesta sobratu zizkigun. Osea, hilabete pasagen duen, Madriden, da Burgosen, da hola, eta orduan diru asko zen. Bai, eta gero ja, 1971 batean eskondu nintzen, eta nola eskondu nintzen lan utzi behar izan. Ezin nun jarraitu lanean. Derrigortuta. Bai. Orduan ematen zizuten urte bakoitzatikan hilabete bat, ordaintzen zizuen, eta ja, zera, etxea. Ba. Eta gero handikan uste zala 1972an usteria jarri zutela, emakumeak posible zutela lan egitea. Baina, bueno, ja, ernitzen jagoen. Desantzian, noiz eskontzeko asmoa dezu, ba, udara honetan. Ba, itzaintzazu nobitu egin da urte pare batian atxeatzeko eskontza, ez? Eta ofizinen sartu zaitez. Da, jo, ba, Jose Mari Etxeon, zea, kilo atxeatzeko, ja, hiru urte da, zama, eta lema eskonduta, kilo eta hor. Baina gio, da mutu inaiz, Obligatu intzidaten. Ni jarraituko nuen, baina obligatu intziaten. Eta gero hor gelditu nintzen, nahiztan niz 7 urtean lana egin, ez zuten kotizatu nire nik egin nun denborako zea. Eta sobi edo hori sartu zen nian, eta nik 75 urte egin ditu nian, baina izan, la vida laboral edo hori ikustea, eta 3 hilabete edo falta zen sobira iristeko. Osea gelditu nintzen, azar gabe.